gola etorri. Goiko zinta horren gainean aprobatzeko gola etorri. Ara, gora, hon aldi ama. Eman kedi egin, Atzera! Hamen seitzeko. Purdia aldea hau. Purdia aldea. Bana ostera. Ahora echamos de Arcena. Incluso por Moralidad. Arcego, baino, Moralidad. Izkina beta edo patxe, ara begietako bat elgarako. Aztero bere, banak eskubatzeko. Hogeita amarko atzarka era. Egindako marka hogeita amarko atzarka, espiktan metro bat eta hogeita amabi. Hori da gaurko probalaria, geuren saria jasota.